Koronavirusez sortu duzkun egoera honetan egunek aurrera duez eta aukeri aprobetxa gureko neuke bermiotar guztioi eskerrak emoteko. Eskerrak emoteko egoerie berezile eta barreze dalakon danontzako, eta egoera honek eskatuten dagoen esfortzue maila bardineku edalakon, eta esfortzu hori beteten gauz bermiotarrauk. Horregaitzik, aipamen berezibet egin gure neuke ganera, egunez egun biduzen zerbitzue garantizeteko lanien dauzen profesionalari. Osasun arloko profesionalak, nagusizen zaintzan dauzenak, supermerkatu eta bestelako dendatan atenditen gaitzuien profesionala, farmazizetan atenditen gaitzuienak, garraio publikue garantizeten dauienak, kalien garbitxasune manteniduten dozkuienak, kaleko seguridadie garantizeten dozkuienak, eta haulan hainbet eta hainbet danak zerrendatutie imposible izango lekide, bai danari eskerrik beruenak agertutie gureko neuke. Beste alde batetik, aipatu bide, asko eta asko zariela egoera berezi honetan, adineko edo menpekotasunen batakoien personali lagunduteko prestutasune agertu dozuienak. Jakin izuie, bolondrez guzti horrek gurutze gorrezen bidez bideratuten gabiltzezela. Eta horretarako, Bermeoko udaleko telefonora deitzute edo zuzenien guruzgorrire deitzute apunte lekigari zela bolondrez izateko. Eta zelan ez, beharrizanen bat dakoien herritzarrak zuzenien udaletik atendiduko doguz. Horretarako 010 telefonora deitzu eta gizarte ongizateko udal patronatuko telefonora deitzute bertatik atendiduko doguz beharrizan guzti horrek. Egoera hau, egoera berezile da, eta egoera hau reto modure ulertu bidu, reto kolektibo modure. Bakarrik lortuko egoeriri aurre itzie, danon konpromisuegaz eta danon esforzuegaz. Horregaitzik, beharrezko estankasuetan etxetik ezurteteko gogoratu bidu. Mesedez, lasaitasunez eta ardurez jokatu dugu zen, gomendizio guztizek segiduz. Erronka honeri, seguru danon artien eta danon esforzuegaz, modu egokizenien eta alik eta harinen aurren gotxagule. Eskerrik asko eta aurrera.